Josu Larreategi da bai. Arrasateko Ointxe Saskibaloi klubaren talde nagusixaren entrenatzaile izan dana azken 7 urtiotan, 2017ko azarora bitartian. Klubian arrobixarekin lanian jarraituko dauena, eta gauza geixau, kirolzalia, baita egiteko be, mendizalia adibidez. Izugarrizko esperientziako ikidot mendixen, ezta? Gaztea nintzela, nire kuadriako lagunekin, bi astetan behin faten gitzen, hasi ginen faten Pirinotara. Han 3.000 metroko mendi mordo bat inditugu. Eta gero hasi ginen esperientziak itzen handetan eta alpetan. Eta esan dezaket alpetan inditugula mendirik ospetsuenak, horien artien Mont Blanc du Tacul, Mont Maudit eta hainbat. Eta gero handetan bai ibili gara Txinborazon, Cotopaxi. Cotopaxi da sumendi bat, eta gu fangitzen udan. Baina, klaro, udan 6.000 metroko mendixek elurraz beteta daz, eta invernal bat izango bariz bezala zan, ezta? Eta elkartu gintzen beste Madrilgo pertsona batekin, mendizale batekin eta Kataluniako batekin, ezta? Eta laudok fangitzen gorutze. Eta goratzen dut, bat gelditzu zala itxua, ezin zala ikusi, elurra asko zegoen eta afektatu zitzaion begietara eta ezin zauen jarraitzu. Orduan erabaki genuen berarekin itzultzea, ezta? Ja kamino horri zen geunden, eta naiz eta gogorra izan, normala zan berarekin itzultzea, ezta, laguntzen. Eta gero hori behin inda, berriro fanginen gorutze, eta lortu genuen tontorra, ezta. Eta niretako hori bai izan zala, esperientzia politxe, gero bera errekuperau zan Samur refugizioen, eta berak eskertzu zigun asko berarengatik indako egoera, ezta. Mendia oinez bakarrik ez, mendiko biziketa ere betidanik gustau jat, eta biziketa horrekin hainbat lekutara fanginen, horien artien Laponiaraino, ezta? Eta oso esperientzia politxe izan zen, guretako zan lekuak ezagutzeko modu berezi bat, eta behin buratu zitzaigon, hain urrune fan barik, Bizkaiko herri guztiak ezagutzea bizikletan. Beste lagun batekin, ingenuen bidaia, eta berezitasun bat zan, diru barik fan ginela, ezta? Orduan lo itzen genuen Elizetako aterpetan, eta oso erlazio politxe eduki genuen herriko jendiaz, ezta? Jendiak ez gintuen ezagutzen, baina laguntza handixe eduki genuen, eta 10 egunetan lortu genuen ibilbide guztia egitea, ezta? Bizkaiko itzulia egin nuenean, euskara ez nekien, eta zailtasun batzuk eduki nituen inguruko bertako jendiaz berbaitzeko, ezta. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zu. Dakitzuenez, murgetarranaz, nire herrixen garai horretan oin dela 50 urte zen berbaitzen euskara, beraz nik ez nuen ikasi, ezta. Eta naiz eta nire ama bergaratarra izan eta 11 urtekin ikasi erderaz, aia gauzen nien murgiara, galdu zan hizkuntza, ezta. Eta behitu, Saskibaloiaren eskutik berreskuratu duen Josuk euskeria, Baskonia neuela eta etxekuen laguntzaz. Garai horretan, Manel Komazan entrenatzaile nagusia, eta bera askotan katalanez hitzen zauen elkarrizketak, ezta. Berari beti gustatu zitzaion nik elkarrizketak euskeraz egitea, ezta.
Eta, bueno, nik garai horretan ez nekien ez zebez, eta Iturriko, Euskal Telebistako arduraduna beti nire atxetik elkarrizketa batzuk euskaraz itxeko. Eta hori izango dira nire lehenengo pausua. Gero hortik aurrera, ja Euskal Irratitik deitzu zidaten, eta ja hor behintzat ja preparatu ahal nituen hobeto elkarrizketak, lotxa behintzat ez pasetako, eta orduan nik eskatzen nituen galderak, nik apur bat preparetako, ja garai horretan ja elkartu nintzen Jaionekin, nire emazteaz, eta nire emaztea euskaldun zarra zenez, berak bidaitza zauen apur bat nire erantzunak. Eta, bueno, Euskadi Irratian oso ondo gelitzen nintzen, ematen zauen nik asko nikiela, baina gero telebista horrien, hor ikusten zen apur bat zen nintzen ni, ezta? Gaur egun behintzat indezakete elkarrizketa hau euskeraz, eta niretako hori asko da. Josu eta biok ia kinta berekoak gara. Zergatik utzi zidan arrastua? Bi arrazoiengatik bereziki. Batetik, Baskoniaren urrezko hazkundean elkarrekin topo egin genulako, momentu haiek elkarrekin bizi izan genituelako. Eta bestalde, taldea eta kasuntan Euskal Telebistarekiko harremana, zubilanak, berak egin zituelako euskara arloan. Saiatu eta ondo saiatu zen gainera gurekin euskeraz hitz egiten. Baina gu ona irabaztera etorri gara eta alba da, bi partiduak irabazi nahi ditugu. Irabazteko grina ezpairi gabe, ordurako barrenatuta zeukan. Pasarte eta anekdota asko bizi izan ditugu, baina behar bada, berari buruz hitz egiten ari garenez, agian ez dugu gogoratuko, baina Baskoniako entrenatzaile izan zen bitan. Izan ere, 95ko azaroaren bukaeran, oker ez palin banago, Komas partidu baten egotzi egin zuten, 4 partiduko zigorra jarri zituen berez, gero bitan bihurtu zena, eta beraz, Josu, 2 bider zuzendu zuen Baskonia, bat Murtziaren aurka, partidua irabazita, eta bestalde, handikan astebetera Valladoliden hondamendia etorri zen, beraz, 50-50 nolabait esatearren dauka historiala Baskoniarekin Josu Larrategi. Orduan ez zuen euskeraz hitz egiten, baina adierazpenak hauek dira. Como decía antes en la rueda de prensa, si estar con Manel en cada uno de todos los entrenamientos es como si fuera una licenciatura, la experiencia de hoy ha sido pues ya el posgrado, ¿no? Langilea eta metodikoa eta nere buruan galdera bat, izan ere ezpaidaki zenbat ordu sartu izan zituen Samanigorekin batera bideoak begiratzen eta aztertzen VHS garaian, Duskoren garaian. 2 kopa, errekopa bat, beste 3 final, dudarik gabe Josu, muturrean ez, elitean ibilitakoa da Baskoniarekin. Josu Larrategi gazterik aileu zan Baskoniara. Aileu zan Baskoniak beretzat gura eben jokalari baten entrenatzailea zalako. 20 urte inguru egin zituan geroan. Bai, ni 17 urte nituelarik hasi nintzen Sakioan internetan, eta garai horretan Samaniego deritzon ikastola baten nengoen, eta 6. mailako talde bat hartu nuen, eta talde horretan ume altu bat niukan, eta Baskoniako arduradunak fijau ziren jokalari horretan, eta proposamen bat egin zioten bere gurasoei, eta gurasoek jarri ziren harrematan nirekin aberrez pentsatzen nuen horretaz, eta nik esan nien igual nahiko oso gaztea zala ondiokan pausu hori emuteko, ezta. Orduan nire lehenengo iritzia zen jarraitzeko gurekin ikastolan. Orduan, behin Baskoniakoek hori behin ikusita, pentsau zuten erutia B mailako kategoietara jokalaria, eta ni jarraitzeko bere entrenatzaile izaten, baina Baskoniako taldien. Niretzat izugarrizko esperientzia, bizipen ugari bizi izan ditut, asko ikasi dut, eta esan dezaket niretako oso bide politxe indudala nik hemen Baskonian. Arrobiko lanian hasi zan Josu, talde nagusixan 3. entrenatzaile izatera, pasau zan gero, eta azken nahikotxo urte 2. entrenatzaile egin zituan. Gerbraunekin ere egon nintzen, Estatu Batuetatik etorritakoa, bera nahiko bereziz esan,
bera entrenamenduetan ez zuen itzen 5 kontra 5 edo 3 kontra 3, bera pentsatzen zauen jokalariek olako lana egin behar zutela partidatan, ezta. Nik hori sekula ez neukan ikusi, eta azkenean entrenamenduan itzen zauen 3 kontra 0, 4 kontra 0, ez zegoen defentsarik, ezta. Eta gero pertsonalki berezixe, oso genio txarra zeukan, amistazioa faten zen bakoitzean, beti oiuka, eta ez zeukan modalik, ezta. Gero horren ostien, etorri zen Manel Comas oso baikorra zan. Miradme a los ojos. Vais a ver a alguien dispuesto a ganar con vosotros. Vais a ver a alguien que luchará por este equipo. Beti pentsatzen zegoen Baskonia liga irabazteko gai zala, eta hori transmititzen zuen jokalari, ezta? Eta orduan jokalari, sinisten zauen berak esaten zuena. Eta aldi berean, esen oso langilea entrenamenduetan, baina gero zehose berezi zeukan partiduetarako, ezta? Gogoratzen dut behin Moskura faten, Dinamo de Moskuren kontra, esan partidua, eta sistema ugari genituen, baina bera pentsa zuen zehozer gehiago beharko zuela taldia irabazteko. Eta orduan zerbieta baten inzauen sistema bat, eta sistema hori 40 minutuan ingenuen, eta azkenean okerez banau 10 puntuko aldiaz irabazi genuen. Gero horren ostien etorri zen Sergio Scariolo oso bere metodologia eta plangintza oso zehatza eta oso profesionala, berarekin taldie eta kluba aldatu zuen ikaragarri, eta nik berarekin ikasi nuen asko, eta gainera ACB-ko finala jokatzeko gai izan ginen, naiz eta galdu, eta Errege Kopa irabazi, ezta? Eta ni berarekin daukete oso esperientzia politza. Eta gero bukatzeko etorri zen Dusko Ivanovic, Kataluniatik etorritako metodologia, Amerikatik, Italiatik, eta berarekin falta zen Jugoslaviako Balkanesetik zetorren metodologia, ezta? Bera oso nortasun gogorra, berak oso argi zeukan zer nahi zuen eta zelan lortu, berak ez zeukan lagunik, bere helburu bakarra zen taldia irabaztea, eta egia zen berarekin egon nintzen urte bat, eta urte horretan 6 egun baino ez nituen jaiuki, ezta? Orduan horrekin esan nahi dut oso langile zala, eta berarekin ez zeudela ordutegirik. Ordutegirik ez, naiz eta erlojuari begiketan otzan. Behin ailegatu nintzen berandu autobusera, Madrilera gindoa zen, eta 2 minutu berandu ailegatu nintzen, berak autobuseroari esan zion autobuseko atie izteko, eta nik hartu behar izan nuen nire kotxie eta Madrilera fan, ezta? Eure baino 2 ordu lehenago ailegatu nintzen hotelera, eta naiz eta lehenago ailegatu izuna berak jarri zidan, eta uste dut 1.000 euro ordaindu behar izan nuela. Zigorrez gabizela, zigorra Ivanovicek jaso eben partidu baterako jokabide desegokiren batengatik. Eta beste behin egin behar izan zituan lehenengo entrenatzaile lanak Josuk Baskoniarekin. Ez zian beraz, Comasen 2 aldiareik bakarrik izan, 3 baizik. Hala biharrez izan zen, baina anekdota baino zerbait gehiago da Murgiarrandako. Naiz eta ez da konargi zenbateraino eukan aspirazio hori egunen baten benetako lehen entrenatzaile izateko, han edo beste nunbait. Niretako ere bada, azkenean esatie Baskoniako lehenengo entrenatzaile izan zarela, 3 partidatan, niretako oso importante da. Bigarren entrenatzailea nintzela, pentsatzen nagoen, ez zala komeni bizitza osoa egotie postu horretan, ezta? Ni pentsatzen dut, lehenengo entrenatzailea izan edo bestela beste gauza batin, ezta?
Eta gaur egun beste modu baten pentsetan do, eta azkenian zu izan zaitezke bigarren entrenatzailea bizitza osoan. Zuk lor dezakezu izatea Europako bigarren entrenatzaileko onena edo munduko bigarren entrenatzaile onena. Azkenian oin baloetan da asko bigarren entrenatzaileen lana, baina ez dauket argi garai horretan neukala nik aspirazio hori. Azkenean ACB-ko lehenengo entrenatzaile izateko ez duzu menperatu behar bakarrik aspekto taktikoak eta teknikoak, baizik eta menperatu diozu prensa, menperatu diozu direktiboekin erlazio on bat euki, jakin biozu zelan tratau jokalariak, noiz izan gogorra, noiz izan apur bat, orduan ez da bakarrik asko baldin badakitzu zaskide buruz, horrekin ez da nahiko, ezta. Orduan, nik pozik nau indako lanarekin, sekulez nazi izan lehenengo entrenatzailea, mai horretan, baina nik indakoarekin pozik nau eta berriro ingo nuke. Eta zer esan, Baskonian bigarren entrenatzaile modura taldean eukitako jokalarixei buruz? Adibidez, Belimir Perasovic nietako oso jokalari importante izan da, erlazio estua euki dugu, eta gero jokalari moduan izan da top bat, beti prese lan egiteko, bera beti eramaten zuen baloi bateko txien entrenamendu bat eitzeko, beti deitzen zidan berari laguntzeko, eta orduan nietako oso jokalari importante izan da. Gero esan dezake Jordi Millera, oso jokalari baikorra, langilea, beti begiratzen zer zan onena taldearentzat. Ramon Ribas pisudun jokalari bat izan da Baskonian, eta ni panintzen nien Baskoniatik berak esan sostan, berarentzat ni izan nintzela, berak eukizioen bigarren entrenatzaile onena, ezta. Olako jokalari batek esati gauza bat, nietako importantea izan zen, ezta. Gero, Carlos Cazorla, 18 urte zituelari, nirekin egon da, ordu asko pasau dugu elkarrekin entrenetan, banan-banakoko teknika hobetzen, eta orduan nietako oso jokalari importantea izan da nire bizitzan, ezta. Tenemos buena relación, enganchamos, yo creo que subimos a la vez. Fue mi primer año profesional, él llevaba en el equipo ahí echando una mano años anteriores, pero digamos el primer año de viajar, de estar 100% con el equipo, fue el mismo y como yo era el más jovencito, pasábamos más tiempo juntos, porque al final el entrenamiento voluntario, siempre éramos nosotros voluntarios obligatorios, siempre pasábamos bastante tiempo, pero la verdad es que muy bien, siempre es el enlace del primer entrenador con el resto del equipo, te lo dice pero de otra manera. Cuando el primer entrenador se caga en todos tus muertos, pues ven a él, te lo dice de otra manera y la verdad es que su ayuda se notaba mucho y eso hacía que te animase en los momentos malos y hombre, y te pusieras las pilas cuando estabas un poco relajado. Eta urte ederrak eta arrakastatsuak izan zian, Carlosek eta Josuk Baskonian alkarrekin pasautakoak. Fueron los años bonitos, ¿no? Yo creo que el club se estaba haciendo grande, o sea, no tiene nada que ver el club que tuvimos nosotros, que empezaba a codearse con los grandes, a lo que es ahora, que es un superclub, ¿no? Yo creo que José ha sabido llevar el club a otra dimensión, pero todos hemos aportado nuestro granito de arena para llegar a lo que han llegado. Y en ese momento, pues oye, vivir de esa manera, esa ilusión de la gente. Yo estuve en Lausanne, por ejemplo, nos invitaron en el club y se te cae la carne de gallina del pabellón, o sea, que no salía nadie animando, o cuando vinimos aquí y ganamos la Copa Europa, el primer año en la Plaza Virgen Blanca, rebosar. Y en cambio ahora, si no ganas, parece que no está mal, ¿no? Yo creo que lo notamos incluso el año de Escariolo, que perdimos la final, pero como éramos favoritos, nos vinieron a buscar la familia y poco más. Pero eso es lo grande que ha sabido ser el Baskonia, que son exigentes, han pasado muchísimos jugadores de muchísima calidad
y han puesto el nivel altísimo. Pues sí que un quinteto muy bueno, pues estaba Jordi Millera, Perasovic, Marcelo, Miguel Ángel Rey yo creo que estaba, y Ramón Rivas. Y después del banquillo pues estaba Jordi, que venía de, bueno, Jordi que venía de Vinotor, estaba Ferran López, estaba yo que era 18 años, Jorge con 19, mi hermano con 19, Iñaki, o sea, yo creo que éramos gente que no teníamos experiencia para dar ese salto, pero en cada uno tuvimos en partidos importantes que ayudamos al Baskonia a llegar a lo que fue, y jugar la final aquí con la afición, con un equipo griego que era un cuarto, pero que gritaban como los que más, la verdad es que fue muy bonito. Y yo también he estado en las dos ocasiones anteriores en las que pasamos muy malos ratos, y ahora finalmente 88-79 el Taurés, tras esa canasta que no decide nada, 88-81 es el nuevo campeón de la Recopa, Taurés de Vitoria. Y ver la ilusión de la gente recompensada después de 2 sesiones, pues fue un recuerdo precioso. Oroitzapenetan baita askotariko pasarte eta anekdotak. Lehenengoa Josu bera protagonista eukiebena. Lo que sí que no me acuerdo que era el inglés de Cincinnati que teníamos todos. Cogimos a uno americano que estaba en el Mondragón, que nos venía a echar una mano en la Liga CB, y pues había que hacer los sistemas, pues estábamos los jovencitos con él para enseñar todos los sistemas. Empezamos la 1, la 2, la 3, pues después 1, 2, hasta ahí los números se los sabe muy bien, pero luego él quiso improvisar, se vino arriba y dijo offense against zone, y claro, el zone, el americano lo entendió como tanga, zone es tanga en inglés, y el otro se quedaba así diciendo, tanga, ¿qué me está diciendo este hombre? Y se quedó un poco así, y dijo, son nada, hombre, 2-3, 2-3 zone, el otro no entendía nada, y estuvimos un rato, pues nos reímos un rato, hasta que el otro nos explicó que dice, oye, está esperando un tanga y no entendía nada. Y yo creo que bueno, el viaje de Macedonia, que ahí que estuvimos a punto de estrellarnos, se decidió que fuese el Mosquito, que era el avión de Seur pequeñito, 2 asientos, que ya cuando empiezan a montarte te dicen, Ramón Rivas, a ver, ¿tú cuánto pesas allí? ¿Pesas la bolsa? Pues claro, vas un poco... Hegazkinean sartzeko lehenengo kontrolatzen zauen ze pisu geneukan bakoitzak, esateko, bueno, pues, zu sartu barrua, atxien, zu aurrien, zu erdixen. Orduan, claro, eta pisu, maleta asko euren eskero, esaten zauen, bueno, pues, maleta hauek ezin dira etorri, eta esaten zen, ostras, pues, hau seguro izango da, las da izango, está, orduan, claro. Tenemos que hacer escala en Barcelona, en Italia, para llegar a Macedonia, porque contando el combustible era lo que tenían que hacer. Pasemos Barcelona-Italia, no me acuerdo qué ciudad era, pero hay una tormenta espectacular, que al piloto le recomendaban no aterrizar, por la tormenta que había, y el piloto le dijo, es que o aterrizo o nos matamos. Al principio era la tontería, pues yo me acuerdo que se veía todo, porque es que era pequeñito y tú veías a los pilotos y nos explicaba, mira, esta zona que se ve rojo, esas son turbulencias. Y de repente eso que era un puntito se empieza a poner todo, a sonar ruido, eso que giraba, se movía el avión de manera espectacular, al piloto se le caían los cascos, intentaba ver la cortina porque claro, veías todo. Y tú en el avión tú lo ves, pero el avión es que el morro iba siendo de lado a lado. Y entonces claro, veías todo y la situación era de nervios constante. Entonces, subidas, bajadas, porque el Mosquito pesaba muy poco y claro, la tormenta le llevaba por todos lados. Por nuestra primera imagen, yo me acuerdo el que tenía delante a un periodista de la COPE, que él se santiguaba y decía de todo, Ave María Purísima. El piloto nos dijo que la vez que peor lo había pasado, pues lo primero que vemos nada más que esto es un cementerio. Entonces claro, todo el mundo claro, que nos pegamos contra el cementerio. Una vez que aterriza allí, al día siguiente tenemos que viajar en el mismo avión para el partido, pero contamos la suerte cuando le fueron a echar combustible, lo hicieron mal y desnivelaron el avión, el Mosquito. Entonces teníamos que llegar porque la FIBA es nuestro problema no haber llegado, tenías que haber planificado que ir con tiempo. Entonces, buscando una alternativa, se alquila un jet, pero solo caben 9 personas. Se hizo una selección que fuimos 8 jugadores y Manuel Comas. Y eso era pues, que nosotros pensando también asustados, seguía la tormenta, pero claro, la diferencia con el jet es que había tormenta, podía subir mucho más porque tenía capacidad. Ese viaje fue bueno, llegamos a Macedonia, llegamos todo el público esperando fuera porque llegamos hora y media más tarde de la hora de inicio del partido. Todo el público, no sé qué, calentamos y yo creo que la imagen más triste que he tenido de
de un banquillo, porque claro, siempre tienes el fisio, el otro, el delegado, claro, era el quinteto titular, nos sentamos y estaba Manel Comas, estaba Fran Murcia, estaba yo y estaba Jorge Garbajosa a mi lado. Y no había nadie más. Ganamos de 1 al final, aquello llegaron como el séptimo de gallería en el descanso, todo, o sea, el delegado, el médico, el segundo entrenador y el resto de jugadores, los compañeros. Yo me acuerdo que yo le di un abrazo como si no lo hubiese visto en 2 años, porque digo, de alegría de haberle visto, y claro, entraban por medio del pabellón con todas las bolsas y nosotros corriendo a ayudarles. Y... Anedota, bueno, barra itxen dugu, baina garai horretan, nahiko seixo esan, hegazkina oso bihurgarri zezalako. Halako bidaiekin normala esango dau batek baino gehiauk, ez bidaiatzeatik, etxian denbora gehiago egotiarren, familixiari lehentasuna emun, 2001an Baskonia etxi eta 2010era bitartian saskibaloitik aparte egon zan Josu. Jon Basurko ointxeko presidentiak urtietan buruan eukana lortu eta hainbat eskaintzaren ostian, ordurako eskoriatzartua zan Arabarra, klubera ekartea lortu ebener arte. Ordutik, neskamutikuekin lanian jardun dau, eta nagusi taldian entrenatzaile be izan da, 2014-2015 denboralditik EBA Ligan. Ontxe! Gure klubantzako salto ikaragarria. Zetako Josuk ekarri egona da klub hontan seriotasuna eta gu eska profesionala, baina bere estiloa saiaketan profesionaltasun hortatik aldan da gertu egoten da hori dana Josuk ekarri da klubera. Entrenadorean referentia bea izan da, bere karismiatik, bere izateko eriatik, bere zaudeten positibismoatik, beti dau lagunketako prest, ez da inoz baino gehiago sentitzen. Saski eskola sortu geben, 8 urte, eta nik uste dut hori dela gure sekretua, gure altxorra esaten dana, gukatzen nien Josu horre onda, 8 urte oin jarraiketan daude, de hecho. Eta txiki-txikianekin, neskata mutilakin, astelen danetan, nik uste bere lan importanteena, ebako lana lehen premia nazionala izan zela urte, eta hori oso ona izan da, baina hobia izan da kanteran inoen lana. Eta hor, arrobisakin lanian jarraiketan dau Josuk, naiz eta ebako taldiaren entrenatzaile modura dimitiu. Nik ikusten dut, nire zikloan ja mesua ez dela llegetan lehenengo urtetan bezala, ezta? Eta hori normala da, azken nia llegan ointzen nien klub honetara, EASOren kontrako partidak irabaztia, hori mentalki ezinezkoa zan, ezta? Eta etxetik kanpoko partidak ere ez, ezta? Eta orduan ni, Baskoniatik entorren ez, nire mentalidea zan irabaztea edozein lekutan, ezta? Orduan poliki-poliki fangintzen aldatzen mentalidade hori. Eta urten, ikusi dute bizpairu gauza ez jatera bat ere guztau alde horretatik, ezta? Nik jokalaiekin oso harreman estuak eta onak izan ditut, eta alde horretatik ez dagoen inolako arazorik, ezta? Baina mentalidade aldetik ni pentsatzen nuen aldatu behar dutela zeo zer, ea posible esan emaitzak aldatzea gara, ezta? Klub honetara etorri nintzen nien, ezen bakarrik lehenengo entrenatzaile izateko, baizik eta klubean gauza asko zuden itxeko, eta gainontzeko gauzak jarraitzeko itxen. 7 urte hauetan ekintza mordo bat antolatu ditugu, metodologia berri bat ipini dugu, joko eredu bat, modelo berri bat ipini, udako kampusak antolatu, tenifikazio jardunaldiak antolatu aste santuetan, eta entrenatzaileen tenifikazioa eta formakuntza pentsatzen genuelako gure entrenatzaileek zenbait eta onagoa entrenamenduak hildo horretatik jarraituko lukela, ezta? Posa ondizia doket indako lanarekin, nik uste dute kluba oin dela 7 urte baino hobeto dagoela, batez ere gu aiagon egin nienean 10 bat talde zeuden eta gaur egun 20 piko talde ditugu, ezta? Eta harro egoteko modukoa da. Zorionak eta urte askotarako, Josu.
Neskan muteko txikixe, nietako nire debilidadie dira, eta ni eurek entrenatzen posposien hau, eta suporotzen dut bizitasuan egongo naizela sartuta mundu honetan. Eskerrik asko! Bai, ez horregatik, zuei.